Sarean zearen programa honetan ospatzeko gaiak dauzkagu joan den otsailaren 13an urtero bezala irratiaren eguna ospatu zelako. Ta bitxia da, arrakasta segunduko bitetan eta latentzian neurtzen dugun mundu honetan gaur omenaldia egitea Morse kodean Atlantikoan zehar seinaleak bidaltzen hasi zen hedabide bati. Irratia izan zen distantziako lehen hack handia, teknologia honi esker historian lehen aldiz ahots bat milioi bat lekutan egon zen aldi berean esatariak aulkitik mugitu beharrik izan gabe. Teknologia maite dugunontzat irratia ez da tresna zahar bat Aiton Amonen sukaldean. Gaur erabiltzen ditugun ia guztien ama da, wifitik bluetootheraino, orain entzuten duzun programa honetan ere eragina dauka. Izan ere, 2026 honetan UNESCO lelo deigarri baten inguruan gogoeta egitera gonbidatzen gaitu. Adimen artifiziala tresna bat da, ez ahots bat. Oroigarri ezin hobea da egungo gaietarako. Hizkuntza ereduez, ahots sintetikos eta gomendiozko algoritmos inguratuta daude, baina irratiak oraindik ere teknologiak errepikatu nahi duen beste zerbait irakasten digu, konfiantza. Programatu ezin den giza berotasun hori beste aldean ulertzen zaituen norbait dagoelako sentsazioa zurekin doana eta beste zerren gainetik benetakoa dena. Gaur audioak inoiz baino biziago jarraitzen duela ospatzen dugu eta horregatik uinen aitzindariei keinu eginez eta eraikitzen ari garen etorkizunare begira ongietorren ematen dizuegu hauderako sarean zehar. Az gaitezen. Eta beti bezala sarean zehar ez dut ni bakarrik egiten, taldeko kontua da beste irratsaio guztiak bezala, baina kasu hontan bi ahots izaten dituen irratsaioa da, eta gaurko programan, pasaden programan baino, nire alboan daukat Gaizka Carmona, arratsaldon Gaizka? Arratsaldon Inigo, egin desun sarreraga zalanda be, neuk uste zuk zoik egin zen ezakela programa osoa. Bueno, a ver, azkenean lekutxo txiki bat eman nahi nion irratiaren egunari eta, bueno, horrekin... kurioso geratu jatzu. Bai, uste dut, baietz, humildemente, baietz. Dena den, bueno, hor daukagu ere UNESCO aurten planteatu duen gaia irratiaren egunerako adimen artifiziala tresna bat da, ez ahots bat, eta horretan gaude gu baita, uste dut, adimen artifizialaren estanda gertatu zenetik esan genula, hau, erraminta oso interesgarriak direla pertsonak laguntzeko, baino azkenean hori pertsonen kreatibotasuna eta lana lagundu eta nintzeko erabili behar dela, ez ordezkatzeko, eta zoritxarrez azken... Hori inbertsorei azaltzea nahiko saia da. Nori inbertsorei, bai. Orokorrean. Bai, nahiko saia. Eta erabiltzailei baita kasu askotan ikusten dugulako zera, adimen artifiziala bitxikeri bat bezala, baino bitxikeri, begira adibidez, tontakeri bat, baino tontakeri adierazgarria. Gaur bertan Telegrameko talde baten jarri dute olako mezu bat abizatzen gonbidatua zegoela, buena fuente, zegoela La Ventana irratsaioan, cadena ser
Kadena Serrekoa, arratsaldeko irratsaioa dela. Orduan tipo batek adimen artifizialari eman dio lelo hori eta jarri du talde horretan adimen artifizialak eman diona dela Buenafuente irudikatzen zuen baina ia ez tipo bat leio batean. ¿Qué me importa a mí? Pues una puta mierda, ¿es? La cosa, o sea, esan nahi dut, bai, kurioso dau adimen artifizial bat hori sortzeko kapasa izatea, baina geneukan eztabaida edo konversaziorako ez du ezer aportatu, orduan, pues chico, ez jarri mezu hori, zertako. Begira, adimen artifiziala, berdin zait adimen artifizialak ze egiten duen egia esan da. Erabili nahi dut eta erabiltzen dugu kasu askotan, baino bere emaitza ikustearren aztertzea, ez zait interesatzen egia esan da. Hori da pixkat nire ikuspuntua eta orokorrean uste dut programa honetan eta irrati honetan daukagun ikuspuntu orokorra. No nahiko ya de cotorregas porque ya da gauzala nahiko monotema duela hainbete hilabete ekitaldi guztietan aurkezten diran produktu guztiak darama AI, IA edo AA euskeraz nonbait jarrita. Bai. Eta hori da dekoan movida asko nola esan, asko aurreratzen ari dala gai horretan, oza, adimen artifizialak gero eta kapasitate gehiago deu, egia da, baina neuk geratu naz pizkat anklatute. Neuk unas pizkat anklatute, porque zeu pentsa neuk adimen artifiziala erabiltzen dodala programatzeko. Bai. Hori da nere lana, eta horretarako erabiltzen dut erraminta bezala. Bai. Karo, adimen artifizialak egin alditu hainbeste gauza, eta adibidez, bideo eta irudi generazioa egon dira orobetzen, neuk goratzen azondino agertu ziranean lehen bideoak Will Smith eating pasta, bai. eta ziran horribleak, baina un nivel muy brutos, eta momentu horretatik oinarte, evoluzionatu egin dugu. Eta oin bideoak oso ateratzen dira, eta de hecho deepfakeak sare sozialetan identifikatzea gero eta saiagoa da. De hecho, neuk jarritzen eta kontu bet Instagramen dedikatzen dana, hori, deepfakeak zeintzuk diran adierastera, porque saia da incluso identifikatzea. Osa, oso saia da. Eta jun behar zara ja ikustera, behitu zuaitz hau nola mugitzen ari dan, porque orduan hau enbornatzen ari bade, hori da, adimen artifizialak dekon, ez dakit zer karakteristikagatik, eta, osea, muy bruto. Eta sobre todo ditzen dira zanean, parodiak edo bideoak klonatzeko, jo que se, segurtasun kamera sistemak, orokorran deko zatenak, erresoluzio nahiko basuak, gero eta zailagoa de. Orduan, neu uste geratu nazela pizkat hori estankau, erabiltzen dodalako programatzeko nagusiki eta praktikamente de manera única. Edo noizbait, hori, informazioa laburtzeko, informazioa bilatzeko edo antzekoak. Baina, karo, neu geratu naz en testu generazioa. Básicamente. Bai. Nire kasuan gutxo gara bera hori. Zeske, azkenean, gauzak sortzeko, irudiak sortzeko kasu batutan erabilgarria izan leike, kontzeptu oso abstraktu bat irudikatzeko lagungarria izan leike. Neuk erabiliet noizbait logo faltzuak sortzeko, la empresa fiktizio bat egiteko unibertsitateko lan batentzat. Baina, karo, horretarako erabiltzen debanean, duela 2 urte, irudi generazioa zan horrible. O sea, san una putísima mierda, orduan, claro. Hor aldea lehen zan internetetik edozin gauz hartzen genula, eta orain adimen artifizialetik sortzen duen edozin gauz hartzen dugula. Lehen da bizi ditzen zenuen Photoshop kutre bet, eta oin ateratzen dezu adimen artifizialetik irudi kutre bet, efectivamente. Hori da, orduan, emaitza gutxi gora bera berdin zaigu, hori, ez dugulako ezer konkretuki sortzen ari edo... Eta esfortzu txikiko zerren bila ari garelako. Hori da. Osea, egiatan bilatuko bazenu paisaje superpanoramiko bat, klonatzen dauana, irudi bat, Yokohaman, no seke, pues neuk uste asko decepcionatuko zinak tekla. Neuk uste. Porque milimetrikora basoaz,
ez dezu lortuko nahi desuna. Porque ondino ez gauz puntu horretan. Orduan, eta gero zu beti esaten duzuna, adimen artifiziala ez dela bakarrik tresna generatiboak duela urte asko erabiltzen ari dela beste motatako adimen artifizial batzuk beste lanak egiteko, batez ere datuak prozesatzeko, orduan, adimen artifiziala dena. Azkenean, OCR bat, hau da, testua irakurtzen duen sistema... Irudi bat testifikatzen dagoana. Hori, irudi batetik testua irakurtzen duen sistema bat, gutxi gora bera baita adimen artifiziala izan lehike. Sin el gutxi gora bera, OCR adimen artifiziala da. Pues chico, ba... De hecho, gaur egun, zeuk dekozuz bi aukera, eta aipatuko txut, porque neuk horretan lanean ibilinaz duela gutxi. Zeuk hartu daikesun modelo bat, ia modelo bat, Gemini, GPT bost 0, dana dalako hartu daikezu. Eta OCR-a inkorporatuta dekon modelo bat erabili, hau da, modelo bati irudi bat pasatu aldiosuna, eta galdera bat eman adibidez, eta berak irudia prozesatzea, zer testua prozesatzea, eta erantzun bat emotea, edo egin daikezu OCR-a modelo bategaz, horrek ateratzen dauana beste modelo bati sartu testu eran, eta horri galdera bat egin. Eta, spoiler, bigarren aukerak zeharo hobeto funtzionatzen dugu. Azkarragoa da, rekurtso gitxiago behar ditu, eta asko hobeto funtzionatzen dugu. Spoiler. Ba, hor daukagu gure pentsamenduak kontu honi buruz azken finean, ba hori, adimen artifiziala baino, sentimendu eta transmititu alditugun, ba hori, adierazpen errealak eta gizaskoak direnak balian jarri behar ditugula beti, eta konkretuki irratiaren eguna ospatu denez komunikabide honetan ere. Bueno, Gaizka, kontatu behar ditu aste honetan gertatutako berri teknologikoak, batez ere protagonista bat izango dugu eta gero beste osagarri batzuk, baino nire galdera da, berria berez zu irakurtzea nahi duzu edo nola esatitzen dugu hau? Zeu nahi dezun modura, berdin jata. Venga, ba, irakurri berriak eta hasiko gara komentatzen, guztiok ziurrenik komunikabideetan ikusi duzuen berria, baina testu inguru hori jartzeko, esan behar dugu 16 urtetik beherakoei sare sozialetan sartzea debekatu nahi diela Espainiako gobernuak. Hala da, gobernuak adingabeak eduki kaltegarrietatik babesteko saiakera gisa justifikatu dau erabaki hori. Neurria berehala izapidetzen hasiko da, eta presidenteak mendebalde digital basatia deitu duena geldiaraztea du helburu. Izan ere, gaztek mendekotasunen desinformazioaren eta indarkeriaren eraginpean daude inolako kontrolik gabe. Lege horren bidez, Espainiak behartu egin nahi ditu plataformak arauak betetzera, eta adingabearen babesaren arloan indarrean dagoen legeria alde batera ustea saiestu nahi dau. Hori gauzatzeko, erabiltze guztien adina egiaztatzeko sistema eraginkorrak ezartzeko eskatu die enpresa teknologikoei. Erronka tekniko horrek oraindik zalantza asko ditu pribatutasuna arriskuan jarri gabe nola aplikatuko den jakiteko. Bloke horretaz gain, araudiak zigor penalak jasoko ditu legez kanpoko edukiak kentzen ez dituzten plataformetako zuzendarientzat, eta erregistro bat sortuko dau gorroto delituak jasartzeko. Asmoa irmoa den arren, eta Australia bezalako herrialdeen ildoari jarraitzen dion arren, aditueko hartarazi dute zaila izango dela gauzatzea tresna teknikorik ez dagoelako. Hemen ni parentesi bat egin behar dut, pasaden programan justo komentatu genuen azkenengo berrian aipatzen genulako, eta adituek berri testu konkretu honetaz gain beste komunikabideetan aditu asko agertu dira azken egunetan honi buruz hitz egiten, baino gehienek apuntatu dute bide batera dela komentatu genuna Europa mailako identifikazio sistemara, EIDAS deitzen dena, gaur egun Espainiako gobernuak Euskadiko administrazio guztik eta ia administrazio publiko guztik erabiltzen duten sistema, eta sistema horrek daukan aukeren artean bere momentuan kartera digital aplikazio horretan laburbildu zen ezaugarri hori dela pertsona baten
adinaren betebeharra jakitea modu oso erraz batean. Orduan, azken esaldi honi erantzun hori daukate esateko, tresnak ja badaude, batzuk ez dakite hor dauden, baina tresnak badaude. Uste dut, eztabaida kasu honetan dela beste kontu bat, dela azken finean non jartzen dugun marra, alde batetik adinan, bestetik sare sozialaren kontzeptuan, eta bidegurutze horretan ze topatzen dugun. Gutxi gora bera. Hormobia nahiko potentea dago baita be, porque ikusten harinaz askotan Instagramen neuk dala erabiltzen dudan neuk uste sare sozial nagusiena, porque TikTok ez dekot, ez tet izango, antigo musikali izan zana, birrial be ez dekot, eta neuk adibidez YouTube ez det konsideratzen sare sozial bet. Netzat da gehiago una plataforma de contenido, edo nek behintzat horrela erabiltzen dut. Osea, neuk ez dut komentatzen ni likes, ni dislikes, ni tal, ni subs, ni hostias. Neuk ikusten dudaz bideoak eta ateratzen naz, osea, pista, Netflix antzeko zer. Facebook ez dut erabiltzen, eta Twitter lo tengo más muerto que la hostia, eta ez zaizkit alternatiba gustatzen, así que Instagram, básicamente. Eta neuk ikusten dut askotan, jendeak ezatzen ari dala, porque depende zein motatako edukiak blokeatzen dira eta beste zenbait agian, incluso txarragoak dirazanak ez dirazalako blokeatzen. Orduan, hor dau, como, nola esan, kudeak eta oso opako bet, non Instagramek kontsideratzen dauan ze koño dan ofensibo eta ze koño ikusi daiken eta ze ez. Zeuk eskurik sartu ezin gabe, gainera. Orduan, zeu quiero decir, creador de contenido les. Orduan, adibidez, yo que sé, ia bidez, adimen artifiziala ja horretaz gaudela, adimen artifizial bidez sortutako jende semidesnudoaren bideoak ez direz blokeatzen, agian adimen artifiziala dalako edo identifikatu alako, ez dakit ez tekot ideiarik, porque esan doan ez oso opakoa da, kudak edo osoa, eta gero beste pertsona batek egiten dau bideo edukatibo bat zeo zerren inguruan, eta Instagramek dio que ni de coña, eta blokeatu ditzen dugu. Orduan, kudeak eta opako horregaz, pues ez dago asko laguntzen. Orduan, bai, neuk uste, junbearko ginatekela beste motatako kudeaketa batera, edo behintzat hain opakoa ez dana, porque bai, adina garrantzitsua da, evidentemente, baina adin marka ez dabe 18 urtetan jarriko. Eta sare sozialean 18 urtetik beherako pertsonentzako eduki sensibleren bat badau, pues agian movida guztia ez da ikusten ari dauan pertsonak 14 urte baino gehiago izatea. Agian movida da ze koño dauan sare sozialean. Claro, eta hor plataformen erantzukizuna baita ere neurro honetan jarri nahi dena plataformen erantzukizuna zabala izan leike. Beste gauza batzuen artetik azkenean algoritmoen zikloa oso laburra delako. Gu behin baino gehiagotan komentatu dugu gure esperientzia adibidez YouTubeko shortekin. Orokorrean YouTubeen jartzen den eduki guztiekin, baina YouTubeko shortekin konkretuki bere bizitza epea egun batekoa da. Egun batean egiten dituzu, azken azken shortean, uste dut izan zirela 2000 eta piku bisita, denak 24 ordutan egina, eta ja eduki horrez ditu bisita gehiagorik. Tal cual. Hor hiltzen da. Bideo luzeekin, depende nola jartzen dituzun tituloa eta deskripzioa eta metadatu batzuk, agian bizita gehiago dauzka bere bizitzan zehar, eta ja da gure bideo batzuen artean badaukagula batzuk gutxika bizitak pilatu egin dituztenak, baina orokorrean lehenengo momentuan izaten dituzten bizitak, lehenengo astean, eta listo. Orduan, klaro, kontsumo hain azkar horretan plataformak badaukate erantzukizuna, algoritmoek berek berriena nahiago dutelako, eta bestetik plataformaren moderazio sistemak ez daudelako prest
hori, egunero sortzen den eduki guzti hori, bai automatikoki, bai eskuz, prozesatzeko eta etiketatzeko zerbait arraro, ofensibo edo dena delako, edo ilegal daukanean. Orduan, hor dago honen koska bat, eta plataformek askotan esaten dute hori eduki asko sortzen dela, eta haiek ezin dutela guztia kontrolatu, baino beste batetik algoritmoak berak haiek sortzen dituzte. Movida da kontrol sistemak automatizatzen dira zala, eta jendea ez dara tuntuna eta jendea deskubritzen dauala kontrol sistemak nola automatizatuta dauzan, eta hori da, nola erabili haiek nahi dutena lortzeko. Eta egian nek badakit, ez dakitzen bat pertsonak jartzen badabe denuntzia bat bideonen kontra ez dakitzen motiboen gatik, eta gero itzen badabe ez dakitzerta ez dakitzen bat, algoritmoak berak soilik detektatzen dauela bideoa dela ez dakit nolakoa, eta naiz eta zer ikusirik ez izan, bota itzen dauela, por lo pronto, porque segurtasun sistemak beti funtzionatzen dabe aurre ikuspenean, hori hitz bat zegoen horrentzako, zozerrek faiatzen dagoanean gero ja egiten desuna fail safe deitzen dena, azkenean lehenengo babesten duzu eta gero ja hori da, aurre ikuspena por lo pronto ziur dela ikusten duzunean, baina kentzen duzu limitazioa edo dena delako. Eta hori da egiten dana, sobre todo, automatizatuta dauzan kontrol sistemek. Hori da, neurri honek hartzen duen kontu bat, baina esan bezala, polemika sortu da batetik adinari buruz, hau aldaketa bat suposatzen duelako gaur egun legez 13 urtetik aurrera edozein sare sozialetan akontu bat izatea posible delako. Uste dut Instagramen kasuan 14 urte jarri zituztela Europako beste herrialde batzukin harmonizatzeko, baino, klaro, saltu oso handia da, batean 16 urtera arte. Aldi berean, Australia ja horrelakoak egin ditu, eta Australiak gainera, matuizatu behar izan ditu kontzeptuek ze den sare soziala eta ze ez den, adibidez... Que gaur egun definitzea zaila da, Claro, YouTubeen kasuan, sare sozial bezala hartu dute, baina YouTubeen publikoak diren bideoak eta adin limitea ez dituztenak publikoak direnez, edo nork ikusi leike, obviamente, YouTubeen alde publikoa erregistratu gabe hor jarraitzen du, baina erregistroa egin nahi baduzu errekomendazio algoritmikoak izateko historiala eta bar, 16 urte baino gehiago izan behar dituzu, baina YouTube Kids ez dago hor barruan, hau da YouTube Kids bai horretarako egin zuten akontuak sortzea permititzen du Australian, edozein adinean. WhatsAppeko eta Telegrameko kasuen ez dira sare sozialak Australiarentzat, beraz, kasu honetan hemendik kanpo geratuko ziren, Australiako referentzia hartzen badu. Gaur egun egia da, eta neuk uste horretan sartu beharko ginatekela, porque gauza bat da sare soziala berez, eta beste gauza bat da mensajeria mesularitza aplikazioa. Claro, eta movida da, biek dekote gauza bera, azken baten, zeuk WhatsAppen mezuak biali daikezuz eta historiak igo daikezuz, eta Instagramen historiak igo daikezuz eta mezuak biali daikezuz. Movida da, zertara dagoan bideratuta aplikazioa. WhatsApp mezuak bidaltzera bideratuta dau. Osea, bere funtzionalitate osoa duela urte batera arte edo 2 urtera arte, hori kanalak eta historiak eta abar igo ziranean edo jarri ziranean, bere funtzionalitate osoa mezuak bidaltza zan. Taldetan, banaka, berdin jata deiak eitzea, bideo deiak eitzea, bai hori mezularitza aplikazio bet. Instagramen, zeuk argazkiak egotzen dozuz, historiak egotzen dozuz, bideoak egotzen dozuz, reelsak egotzen dozuz, scroll infinito aukera dekozu, bilaketa aukera dekozu, eta mezuak bidale daikezuz. Hor dago honen beste kontu bat, azkenean fidelizazioa sortzeko plataforma guztitan nahaztu direla bi kontzeptu horiek, eta azkenean gero eta denbora gehiago pasatzeko edozein aplikazioan, aplikazio guztiak nahi dute alde batetik zu publikoki edozein pertsonara bideratzea mesuren bat edo edukiren bat, eta hortik WhatsAppeko historiak adibidez,
baino beste alde batetik hor erreakzioak eta komunikazioa eta zure lagunekin hitz egiteko plataforma ere izatea nahi dute. Orduan, hortik ere, Instagrameko edo Twitterreko, bueno, Twitterreko aia beste moia da, baina neuk uste, nahiko zarra delako baita ere bere mesularitza zauga. Sare sozial guztiek mesularitza sistema deko, hori da movida. Baina nukein nahi dut galdera bat, nahiko garantzitzoa. A ber. Zeretzat, Snapchat mesularitza sistema edo sare soziala da? Neretzat Snapchat hilda dago. Vale, baina aukeratu beharko bazenu, bilatuko nuke, de hecho, ze programan erabiltzen jarraitzen dago, deklaratu genion Snapchati hilda, erabilpena jarraitzen dago, jendeak erabiltzen jarraitzen dago. Jende asko gainera. Denboraldi honetan aipatu dugu Snapchat ezin du sinetzi. Bai, 403an. Zeuk ze uste, sare soziala dala edo mesularitza sistema dala? Snapchat berez esango nuke azkenean bere lehenengo ezaguarria izan zenez irudiak bidaltzea Historiak igotzea edo irudiak bidaltzea pertsonen artean, azkenean Snapchaten lehenengo xarma zan zu beste erabiltzaile baten kodea eskaneatzea lagun bezala sartzea eta bien artean irudi pribatuak bidaltzea. Bai, hori da. Sare soziala. Vale. Snapchat Espainiatik kanpo mesularitza sistema da. Frantzian Snapchat erabiltzen da WhatsApp-less. Zeuk Espainian hartzen bade zurratioa zenbat pertsonak erabiltzen daben WhatsApp mesularitza sistema bezala beste medio batzuen kontra, zeu Frantziara soaz adibidez, eta Snapchat erabiltzen da Espainian WhatsApp erabiltzen dena dina. Nire galdera zenbat erabiltzen den. Dut uste asko. Snapchat? Frantzian barbaridadea. Ez tozu ideiak egiten. Negoratzen dut honitzanean. Hemen WhatsApp bezala? Al mismo nivel, bai. Osa, jendeak itzaiten hau. Frantziako agureak ulala jesui WhatsApp erabili beharren erabiltzen dabe Snapchat. Bai. Pero tal cual. De hecho, geuk egin genuan neuk 16 urte nebasanean, duela 5 urte edo. Bordeleko viejitak Snapchat tal cual. Dute. Neu 16 urte nebasanean, duela 5 urte, egin genuan intercambio frantziagaz. Duela 5 urte zu 16 urte zen euskan. Bai, correcto. Duela 5 urte neuk 16 urte nekosan. Bai. Movida da. Frantziako jendearekin egin genuan exchange, intercambio, ikastolan, eta neu gogoratzen naz, esan genila, bai, tzeiteko, no seke, emaiguzu zenbakia WhatsApp erabiltzeko. WhatsApp ze koñoa WhatsApp? Koño, WhatsApp mesularitza sistema erabiltzen dugu. Ze koño erabiltzen dezute zeuek? Geuk Snapchat? Eta galdetzen zenien, 18 pertsona taldean edo 20 bat pertsona taldean, eta 20ek Snapchat erabiltzen eben. Eta behintzat 3-4 denek haien gurasoekaz Snapchat bidez itzaiten eben. Esan behar dizut, Euskal Digitaleko webunean, dekizu dagoela hor gure historiko guztia desde el principio de los tiempos, bai gurea, bai enredando, milaka eta milaka programa, 3 aldiz agertzen dela bilaketan Snapchat, eta haien artean 2 aurtengoak direla. Osea, que Snapchat... Agian, hainil orduan ez dau! Relevante... Baina hori da movida, relevante maila honetan agian ez, baina amendik ateratzen zer eta jendeak Snapchat erabiltzen dugu. Eta estatu batuetan baita pilo bet erabiltzen da. Estatu batuetan Messenger erabiltzen da berokorren komunikatzeko, baina estatu batuetan Snapchat pila bet erabiltzen da. Snapchat pila bat erabiltzen da estatu batuetan. Espainia gaz konparatuta bai. Nahi baduzu, etortzen zaren urrengo programan komentatuko dugu Snapchaten erabilera, baino datuekin besedez, porque esto ezin du zinetzi esan da. En fin, dena den gure arloko eztabaida esan kontu hori berrikusten, ba hori adibidez, azken egunetan agertu delako Telegrameko sortzailea, Pavel Durov, gainera, esango dut, Telegrameko erabiltzaile guztiei mezu bat bidaltzen, horrelako, esaldi noiko
tajanteekin esanez Espainiako gobernuak pribautasunaren eta libertadearen kontrako mugimenduak egiten ari dituela, eta bueno, nahiko kritiko jarri dira bera eta Elon Musk, baina Elon Musk ez dut kontuan hartzen. Elon Musken movida beti izan de... Elon Musk delako un señor totalitario, osea, berdin zait, baina Pavel Duroven kasuan nahiko tipo arraroa dela, gainera arraroa bere definizio esango genuke politiko eta ideologikoan oso kritiko agertu delako hori Sánchezen kontra eta Espainiako gobernuaren kontra. Datuak nahi zenituan, 2025ko erabilera. Gaietik pasatu nahi. Berdin jata. 2025ko datuak. 2025ko datuak. Snapchat erabiltzen da Reddit baino gehiago. Zenbat erabiltzaile? 850 milioi. Eta Redditek izan ditu, temporaldi horretan, 606 milioi. Vale, ze herrialdetan? Mundu mailan. Mundu mailan 800 erabiltzaile... 850 milioi erabiltzaile. 800 milioi erabiltzaile... Bai. Ez dira asko. Hostia, ez dira asko. TikTokek dekoz 1600. Bikoitza soilik de. Soilik. Bueno. Osa, hilda ezin da egon TikToken erabiltzaileen erdia de konsare sozial bet. Baina, badakizu hau betikoa dela. Reddit hilda dago? Ez. Baina ni Reddit ez nuke kategoria berdinan jarriko. Reddit zare sozial bat. Ez da zare sozial bat. Reddit zare sozial bat. Reddit foro bat da. No, Reddit zare sozial bat. Redditen hitz egiten duzu zuzenean zure lagun batekin. Egin daikezu. Bai. Baina ez da mezularitza sistema, baina zare soziala? Claro, baina Reddit ez da sare sozial al uso zure txorrada jartzea publikoki. De hecho, bai, jendeak itxen deu. Hola, nahi erabiltzen deu. Bueno, Reddit esango nuke foro sistema bat dela. Foro sistema deko, baina zare sozial bezala erabiltzen de. Bueno, jendeak bere mobiak igotzen ditu. Ja, baina... Bere foroetara, bere foro propiotara, baina berdin jata, jendeak bere mobiak igotzen ditu. Osa, azkenean, foroen kontua zen alde batetik segmentazio hori edo tematikak bilatzearen bai, baina tematika horien barruan jendeak bere mobiak igotzen ditu. Bai, baina ez ditu bere mobiak igotzen, argitalpen publiko bat bezala, sin más, normalean, interakzioa bilatzen dituzten, interakzio konkretua bilatzen dituzten gauza jartzen dira. Batez ere galdera, Redditen kasuan justu kontu tematiko informatiko asko daudela, batez ere galderak edo baina foro sistema baita bezare sozial bezala kalifikatu leike? Ni ez nuke jarriko sozial bezala. Hau da, Redditen ez dago algoritmo bat edukia zure aurpegira botatzen duena. De hecho, bai. Egia da, hasiera horria dagoela eta hasiera hori mobidak botatzen dira zala. Zure interesekin erlazionatuta dagoen, baina... Sugeritzen dizkizu postak, sugeritzen dizkizu foroak. Baita be, oza, a nivel tematika sugeritzen dozu. Baina gauza bat da, algoritmo bat izatea, eta, oza, esan nahi dut, Reddit eta Instagram se parecen como un huevo a una castaña. Evidentemente, baina Instagram eta YouTube baita be se parecen como un huevo a una castaña. Baina, eske hor dago ere kontua. Ni YouTubeen kasuan ez nuke esango sare sozial bat dela. Egia da, YouTube kontrol hauen menpean dagoela eduki batzuk sensibleak izan aldirelako eta akontua sortzeko adina ere kontrolatu behar dela edo kontrolatu ahal dela YouTubeen, Redditen bezala, baino funtzionamendua eta edukien esposizioa oso ezberdina da Instagramen, YouTubeen eta Redditen. Alan dabe, egia da sare sozial kontzeptua dala totalmente subjetiboa eta Snapchat is far from death, así que ze postutan dago ranking horretan? 6. Mundu mailan 6. A ver, mundu mailan 6. Hau neu baita bezango neuke Facebook oso hilda dagoala eta da el top 1. Ja, depende hori baita ere herrialdean. Baina dena den, hirugarrenaren teorian ni oinarritzen naiz beti. Zu kategoria bat hartzen baduzu, bai. Edozein kategoria eta pizkat hori zehazten duzu zer den hori,
lehenengoa da arrakastatzuena, bigarrena kompetentzia, hirugarrenetik aurrera hildak. Ja, baina movida da zere kasuan, bueno, aparte de que horrek ez deukala zentzurik, básicamente, porque kasu honetan laugarrena da TikTok, eta TikTok is far from death. Baina, zeintzuk dira lehenengo? Facebook, YouTube eta Instagram. Vale, ni Facebook jarriko nuke zutabe batean, YouTube bestean, Instagram, Facebooken zutabean, laugarrena? TikTok da laugarrena. TikTok honen lerroan, orduan ja TikTok hirugarrena ondo. Sí, claro, porque tú lo digas, Íñigo. O sea, quiero decir, inventauko badozu zeure sistema propioa ez jata balio. Inventatuko nire sistema propioa. Naizen ituan datuak eman dizkizu. WeChat, ez que ez dezu ezagutzen bez. WeChat, egin dugu YouTube, claro, hirugarren zutabe. Ah, amigo, tienes que irte a otro, claro, no te jode. Es que hemen dauz hiru. Claro, baina orduan hartuko neuke Snapchat eta sartuko zenuke mesularitza sisteman, porque indiak mesularitza lez erabiltzen deu. Claro, orduan da el top 2. Hemen grafikoki gainera gure ikusten dute oso inventauko badezu oso argi. Zeure sistema egin un tier list a tomar por culo. Íñigo, mesedes. Azalduko dizun nire sistema. Alde batetik mesularitza programak, bestetik zera eduki pasiboa eta bestetik eduki aktiboa. Orduan, Facebook, zera epatu duzu beste bat, Instagram eta TikTok hor eduki aktiboan daude. YouTube eduki pasiboa. YouTube jarriko nuke, pues yo que sé, egunkari batekin, lo que sea. Eta hor, gero... Vaya categoría de mierda. Es que YouTube casi da ya komunikabide bat bezala. Zer esango da komunikabide bet YouTube? Erabiltzaileek bere edukiak jartzen dituztela, baina erabiltzaileen arteko interakzioa YouTubeen, bai, iruzkinak, komentarioak. Claro, eta likeak, eta dislikeak, eta bizitak como concepto. O sea, zeuk definitu daikezu bideo baten exitoa biziten arabera. Baina erabiltzaile bezala, ez baduzu edukia sortzen, zuzara un mero consumidor. Claro, pues Instagramen berdina. Instagramen, herramienta gehiago dauzkazu, hor kontaktua zeuk post bati egin daikiozu like, jarraitu, que es un sub de YouTube, eta komentario bat jarri. O sea, da exactamente berdina. Eta sortu duen erabiltzaileari bezu bat bidali. Vale, eta egin daikezu 0 unidades de puto caso. Desberdintasuna, ninguna. Claro, baina YouTubeen ez daukazu zera sortzailearekin hitz egiteko erremintari. Ez dekozu justo mesularitze erreminta, baina el resto tienes todas. Claro, eta zuzeneko bideoak baita bindaikezuz, eta zuzenan interaktuatu erabiltzaileagaz, es que es lo mismo. Hor jartzen dut. Es que es lo mismo. Hor jartzen ditut, zera ezberdintasunak. Guzti subjetiboa, pero totalmente además. Guzti subjetiboa, baina honen eredua da, hori, hau legislatzerakoan eta kontu guzti hauek lege batean zera bihurtzerakoan oso zaila izango dela lerro hauek jartzea, osea, ni lerro hauek jartzen ditut, gaizkak esaten du, no me gusta ni toda mierda. No me gusta, no es una puta mierda. Puta mierda, beti bezala, gaizka siempre a tope. A tope jefe de equipo. Bai, baina horrela da, hau, eztabaida asko sortuko ditu, eta ziurrenik ere, beste limite bat jarri beharko dute hemendik dela, erabiltzaileen kopurua. Osea, justu komentatu duguna, ze erabiltzaile kopurutik aurrera jartzen duzu marra. Hau da, 10 erabiltzaile daukan foro bati horrelako erantzukizuna eskatuko diozu. Ez que agien ez da erabiltzaileen arabera, agian da kontenidoan arabera. Edo hori izan berko litzateke garrantzikoa. Imagina zu sortzen duzula foro bat interneten eta agertzen dela hortik tipo sorau bat bere eskuin estremako gauzak jartzen, adibidez, edo gauza pornografikoa, edo zin gauza ilegala. Zure erantzukizuna... Así me gusta, eskuin extremoko movida gauza ilegalak dira, así me gusta. Correcto, claro que sí. Correcto. A ver, eta ez dakit... Ez dute zer esango. Dute zer esango nire urrengo esaldia izango zelako aipatzen la ley de partidos. Ezagutzen duzu? Nope. Gero asaltuko dizut. En fin, kontua, honi buruz. 10 erabiltzaile daukan foro batean norbait jartzen badu gauza super ilegal bat eta sortzailea, foro horren sortzailea edo mantentzen duena
konturatzen denean eduki hori kentzen badu hori erantzukizun bera izan behar du TikTokekin alderatuta? Neurri berdina jarri behar ditu 10 erabiltzaile daukan foro bat eta TikTok? Pues agian bai, porque internet da, como concepto. Ja, baina hor... Eta edonork deko sarbidea interneta. Horren, hor talka egiten dute bi kontuak. Bata, esaten dugun bezala, legearen bete beharra, eta bestetik, euskaraz dakit nola esaten den, la proporcionalidad. Hau da, ez den bezala berdin zu 20 bat ez ordaintzea sin querer edo 15.000 euro lapurtzea. Sin querer, también, evidentemente. Queriendo. Oye, sin querer, es que me he tropezado y he robado un banco. Ez denez berdina. Jo. Ez denez berdina, ere interneten ez da berdina izan behar. Ezin gara pobreziatik atera. Hori baita. Ezin da berdina, edo ni uste dut ez dela berdin izan behar, plataforma handiak eta erabiltzaile, sortzaile txikiak ere egiten dituzten gauzak. Osea, gu daukagun erantzukizuna eta ez dakit, la cadena SER daukan erantzukizuna ere ez da berdina izan behar. Entre otras cosas, gu hemen esaten duguna, informazioaz aparte, hau da, gu saiatzen gara gauzak ondo esaten eta informazioaren atalean akatsak ez egiten, baina gu iritzeko programa bat gara, eta Cadena Serren baita ere iritziko programak dauzkate, baina bueno, ere informazioa ematen dute. Baina entzule gehiagokaz. Claro, plataforma ezberdinak dira eta entzule asko izatea ere erantzukizun bat eman behar dizu. Hori nire teoria. En fin, ordularian ikusten denez, ez dakit zenbat minutu ordu erdi ia eman dugu berri hau komentatzen, oso zaila delako eskarako ematen dugu. Berri hau sakonki aztertzea eta komentatzea benetan zein eragin izango duen. Dena den, lege batean sortzen denean, edo, bueno, aurrera pausuak ematen diren hau lege bihurtzeko, komentatuko dugu nola egituratzen den guzti hau. Eta honekin erlazionatuta beste berri bat daukagu, nahiko kurioso dela, Europar Batasunaren berriaren sintonia jarri beharko nuke, baina ez daukagu denbora askorik. Sintonia nahi duzu gaizka bai edo ez? Jarri. Venga, vale, sintonia jarriko dugu, baino lerroburua ere esango dizu sintonia jarri aurretik dela scroll infinitua, konkretuki TikToken daukan scroll infinitua, azterketan egongo dela Europar Batasunaren estamentutan. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta xehetasunak Gaizka Carmonak kontatuko dizkigu. TikTok, por cierto, Inigoren ustez hilda dagoana. Europar Batasunak... Itxoin, momentu bat. Ni ez dut... Ez dozta usten komentariorik eitzen, ez dozta usten. Ez, nire hitzak tergiversatuko badituz... No, laugarrena zerrendan, hilda dau. Ez, baina ni nire zerrenda propioa egin dut. Bueno. Esan dizut nire zerrenda propioa. Eta neuser kriterioak aplikatu ditu. Ez. Europar Batasunak... Europar Batasunak... Hemen zentzura dago. Nere berria jarraitu egin behar dut! Besedes espuskatu mikrofonak. Venga, Gaizka, guazen berriarekin. Oin bai. Venga, Europar Batasunak TikTok soken aurka jarri dago egungo diseinua legez kanpokoa dela ebatzi baitu. Erabiltzaileen artean adikzioa sustatzen daualako. Bruselak ondoro estatu dau, aplikazioaren funtsesko funtzioak, ala nola, bideoak mugarik gabe irristatzea, edo automatikoki erreproduzitzea, portera konpultsioak lortzeko eta sortzeko berariaz diseinatuta dauzala. Ikerketa komunitarioaren arabera, taktika horiek pertsonen ahultasun psikologikoak aprobetxatzen dabez, eta bereziki kaltegarriak dira pantailan harrapatuta orduak ematen dituzten aur eta nerabeen osasun mentalerako. Onain arte, guztiok ezagutzen ditugun gaur. Por cierto,
honekoin zentzua deu, porque duela denbora nahiko, duela 5 edo 6 hilabete gertatu jatan neuri, YouTubeen sartzerakoan, YouTubeen mugikorrean sartzerakoan, automatikoki erreprodutzen zidala YouTube shortak. Lehen YouTube shortak eta neu aldatu behar neban pantaiaz, porque por defecto esan sartzen inicio pantalla edo home pantalla sartzen zan shorten pantallara, automatikoki. Eta duela 3 aste edo hori egiteari utzi dio. Sorprendentemente, eta esan dut, coño, mira que guai, porque claro, oinarte hori da, oza, neuk zabaltzen eban, automatikoki sort, eta neuk, no, coño, ikusi nahi dut bideo bet jateko dalakoa, ea ba. Nire gertatzen zitzaidan, ikusi nuen azken edukia, short bat bazen. Osa, short bat ikustean izten baut aplikazioa. Neurien ja ez. Uste dut nire orain ez da, baina bueno. Curioso, baina zentzua deko, osa, decir. Dena den, berriarekin jarraituko dugu, neurriak hartuko direlako. Egoera horren aurrean, batzordeak ultimatuma bidali dio Txinako plataformari, edo berehala funtzionamendua aldatuko dau, edo milioi askoko isunei aurre ingo die. Eskakizuna argia da, eta TikTok behartuta dago, bere algoritmoak berriz diseinatzera erabiltzaien autokontrolik esa ustiatzeari utz diesaioten eta zerbitzu digitalen legea bete desaten. Azkenean, hau jarraipen berria da, ja kontatu genuelako bere momentuak, TikTok eskaera bat jaso zuela Europako Komisioaren, Europako Batzordearen partetik, algoritmoak nola funtzionatzen zuten jakin nahi zutelako, eta behin jakinda, esan dute, hau aldatu behar dela, efectivamente lehenengo paragrafoan komentatu ditugun eragin guzti hoiek ekiditzeko, azkenean uste dut argi daukagula, eta ez da bakarrik argi ikusten dela demostratu leikela, gainera uste dut herritar guztion percepzioa dela ere, gaztek gero eta arreta mail gutxiago daukagutela, depende ni gazte bezala sartu nahi baduzu. A ber, gaztea ez zera, baina arreta baitabe penosa dekozu, así que... Efectivamente! Orduan, percepzio hori ez da inundik atera, errealitate bat da, eta errealitate hori konpontzeko Europako Batzordeak TikToki konkretuki eskatzen dio aldaketak egitea, ni atope Europa. Neuri grazioso itzen jata, porque gogoratzen naz, ez dakit nun edo nori izan zan, baina estatu batuetako senyora batek, hori egin ebenean, ez dakit nola baiteko auditoria bet TikToken sortzaiekaz, eta junzan hor TikToken sortzailea, eta hasi zan estatu batuetako senyoroak galdera absurdoak itzen, tipo, if I open TikTok zabaltzen badet, eta neure etxeko wifira konektatuta banago, TikTokek neure wifi rastreatu daike bere aplikazioaren bidez, es porque no se quede, no sé cuántos. Baina orduan wifi rastreatu daike. Barre asko itzen jata. Estatu Batuetako Senatuaren komisioak gauza oso barregarri bat direla. Normalean, Senatuan konkretuan jende oso heldua dagoelako, eta haiek galdetzen dute entzuten dutenaren arabera, eta kaso baina agian ez dabe berezik ondo entzuten bez, porque tela. Kaso askotan distantzia asko gehiegi dago haiek dakiten eta errealitatearen artean. Gehiegi ni esango nuke oso grazioso. Eta horretan adibide asko daude, adibidez Zuckerberg egon zenean hor deklaratzen baita, ni nire iPhonea horra pasatzen badiot hori demokrata dela, ni ez naiz horra jungo, baina pasatzen badiot iPhoneak daki nire posizioa aldatu dela. Señor, que yo soy el de Facebook. Tal cual. Horrela. Tal cual. Horrela izan ziren galdera asko. Baina GPS aktibatu diozu. Claro, horregatik. Hori ez du komisioaren balorea kentzen. Egia da, senatuko parlamentario batzuk, pizkat berrikusi beharko luketela, ze galdera mota egiten dituzten, eta nori, baina horrek ez du kentzen... diseñadore grafikoan, ze koño dinosu. Efectivamente. Ikerketa horren balioa. Dena den, esan dakoa, a ver, TikTok baita ere, si se pone un poquito las pilas, eta aldaketak egiten baditu, gure mundua pixkat horrela oso pixkat hobea
egiteko. Osea, ondo deritzot egia da, baina doesn't affect me porque ez de TikTok erabiltze! Ni ez da. Zorionez, baina bueno, Instagramen olako zerbait gertatzen da. Orduan, egia da Instagramen ere momentu baten, uste dut, ni ez dakit Mandela efektua den edo ez, uste dut momentu baten jarri zutela olako limite bat, ja, zera, reel gehiago ez zirela kargatzen, Bai, baina hori gero kendu dute. bai, baita be. Pues estupendo, Baina eskerrik asko, reel joder. gehiago eskargatzerena, uste dut, ez, nauziur, baina uste dut ez zala limite fisikoa, baizik eta algoritmoa kontenio gabe geratu zalako. Uste dut, ez egin kasu gehiagirik, baina uste dut horregatik zala. Osa, algoritmoan momenturen baten esaten eban, osa, ¿qué coño quiere esta persona? Eta ez zizun hostiak emoten. Perfecto. Eta atera barzina eta beste batea sartu, basicamente, gehiago kargatu alizateko. Eta guztia esan da, berri askarrak. Berri askarrak, sarean zehar. Ezin dut sinetxi. En fin, lehenengo berri askarra Microsofti buruz. Da, berri askarrak aldrebes egingo ditugu. Ni komentatu eta zu ja txisteak egiten dituzu. Nahi baduzu. Buah, saia orduan. Txisterik okurritzen bazaizu. Microsoftet bideojokoen ekosistema simplifikatzeko asmoa du Xbox Game Pass Premium eta PC Game Pass bat eginez, neurri horrek katalogarako sarbidea bateratzea du helburu plataforma endozein dela ere. 2025ko prezio doikuntzaren ondoren. Filtrazioen arabera, claro, esan behar dugu hau filtrazio bat izan dela, ez dela informazio berez zorrotza, merkataritza eskaintza argitu nahi du hirugarren zerbitzu gehiagoren integrazioarekin eta navigazioa optimizatzen duen odei jokurako web interfaz berri baten edapenarekin osatuz. Microsoft hiztegiak, simplifikazioa, definizioa, mierda guztiak aldatzea goitik bera zeu konturatu gabe gauza berdinagatik bikoitza kobratu ahal izateko. Zorionak. World, bueltan da, gogoratuko duzue WorldCoin deitzen zen enpresa, izan zuela lokal batzuk Espainian irisa eskaneatzeko, eta lokal berri bat ireki dute 2024an debekatu ostean gizatasun froga eskaintzeko berriz irisaren eta aurpegiaren eskaneatzearen bidez, naiz eta konpainiak pribautasuna indartu duen erabiltzaileen gailuan kriptografia sistema zatikatuta erabiliz, datu base zentralak saiesteko proiektua datu babesteko Espainiako agentziaren zaintzapean dago berriro, bueno, ni zaintzapean baino ikerketan esango nioke. Hobekuntza teknikoak gorabera adituek eszeptizismoari eutzen diote eta ohartarazi dute datu biometrikoain sentikorrak emateak arrisku kritikoa izaten jarraitzen duela telefono mugikorretan segurtasun arrakalak daudenean. Kartulina zatitxo bet jarriko diot nire portatilari ziak espiatu ziak ez espiatzeko. Sam Altman me regala 20 euros irisa eskaneatzagatik, banoa! Eskerrela da. Eta Sonic Japoniako Blu-ray grabagailuen aroari behin betiko amaiera emango dio otsailean streamingaren erabateko domeinuak eta biltegiratze fisikoaren aurrean nahieran edukitzeak eragindako erabakia. Samsung eta LG bezalakoen arrastoari jarraitzen dio mugimendu honek disko grabagarrien fabrikazioa aldez aurretik eten ondoren etapa teknologiko baten itxiera markatzen duena. Baina Sony, orduan PlayStation 6aren formatu fisikoa nola emango dozu? Formatu fisikoa? Ze koñoa formatu fisikoa? Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere.
Gaizka, konturatzen ari naiz, pasaden programetik ez dakit zenbat berri soberan izan genitula, programa honetan gutxiago, berri bat soberan izan dugun. Teknikokin... Batu daikesuz eta urrengo agin. Nahiko interesgarria, baina hori da, urrengo programarako bi gidoi hauek batuko ditut, eta Borja badator, Borjarekin, bueno, bai, 4-5 berri komentatu alditugu pizkatarinago doarako, baina zurekin ezinezkoa da, bi gehienez, increíble. Nere espezialitatea da, itxeitea. Bai, eztabaidatzea eta nire kontra jotzea, eske. Hobeto zeutza, ordu betetzen dugu. Efectivamente, horrela bete dugu ordua. Eskerrik asko Gaizka, urrengo Gaming Roomeko programa ya hor dago a la vuelta de la esquina. Se avecina, mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, hori da. Diego, rumeando, bien. Se daukagu, Banaiko aurkezpen egia esan, porque duela gitzi izan genuan Nintendo Partner Showcase Best, State of Play bat izan dugu ere, eta Espainiako aurkezpena baita be, Espainiako jokoen aurkezpena. Ba hori guztia entzungo dugu Gaming Roomen urrengo programan, urrengo arte. Bardin, zeuri be? Eskerrik asko ere Mikel Carmonari berrekuspen teknikoan dagoena eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Onaino heldu da sarean zearen ordua, beste guztiak 2 aste barru izango dira bitartean, sarean zehar.eusen dauzkazue gure aurreko programak eta gurekin kontaktuan jartzeko bideak ere. Eskerrik asko saio jarraitzeagatik eta hurrengo arte, agur!